hirugarrengo atazako bidalketak nola egin diren azalduko dira. Azaldu zuekin, pantalla parteko aurkezpen diapositiba guztiek badaukate bere entzuteko gailua. Hortaz, honi eman ezkero, ariketa. Ikertu zer den mitu mugimendua eta zer eragin izan duen. Ikertu Espainian antzeko mugimendurik izan den. Mugimendu horrek emakume guztiak eta erretate guztiak hartzen alditu barne, nortzuk geratzen dira kanpoan? Tresna hau sortzeko ahotsen grabailoa erabili da. Ondoren, hemen bertatik txertatu audioa erabiliz. Ariketa hau eginda, diapositiba guztiak beren entzumenezko aukera izango dute. Honetaz gain, lehen aipatutako sakontze jarduerak irekiko dira behin ariketa hori egin eta gero. Hemen aipatu dugu baita ere berriak baduela bere aplikazioa. Eta horri esker albiste batzuk behintzat entzuteko modua badagoela. Lehen ikusi den bezala, botoi hau. Feministak behar ditugu kalean mundua suntsitzen ari den botere kapitalistari aurre egiteko. Entzungai ez dauden albisteak Windows aplikazioaren bitartez entzungai bihurtu daitezke. Hemen testua importatuta aukera izango nuke audio bat sumatzeko. Azkenik, aztarna digitalari jarraiki hartu beharreko egokitzapenak hartzeko moduan, kontuan hartu behar dugu Teamsek badaukala dokumentuak partekatzeko aukera. Ikasleekin dokumentuak partekatu eta beraien produkzioa zenbateko eta nolakoa den ikusteko aukera izan dezakegu. Honetarako, fitxategian sakatu ostean, bertsioen historia ikus dezakegu. Horrela, ikusiko dugu ikasle bakoitza noiz sartu duen eta bere ekoizpena zenbatekoa izan den. Guzti honi esker zer lortuko dugu ikasleak ikustea zer lan egin duten. Horrela, multzokatu geritzake lan gehiago egin dutenak edo lan gutxiago egin dutenak. Edo lan konkretu bat egiteko denbora gehiago behar izan duten ikasleak. Esan gabe doa, lehendabiziko unitate honetan, banakako ariketa egin ostean, izango dutela aukera beste sakontze ariketak egiteko. Guzti hori beti ere Teamsera igo eta kalifikazio positibo bat jaso ostean. Hortaz, Teamsek ere aukera emango diguke ikusteko ikasle bakoitzak noiz entregatu duen lana eta nolako ekoizpena egin duen.